Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Crankyren toniko barre eragilea. Nahikoa da, ezin dut gehiago, hau geldiarazi beharra dago. Edi Jetian Kerrorrek jokabidea zuzentzen ikasi beharko du. Ia zer aurkitzen dudan Bongo jaunaren madarikazio, edabe eta sorginkerien gidaliburuan. Ara, hemen dago behar dudana. Lehendabizi osagaiak bildu. Padurako 2 litro loi xukaturik. 3 koiarakatatxo zapolizun. Koiarakada bat oinetako onjo. Hobe 5 koiarakada botatzen baditut. Gehitu gerezi bat eta amaitzeko osagai sekretua. Kontuz. Ez bota osagai sekretua erabiltzeko prestegon arte. Nigan eraginik badu, Jetian Kerrari ere eragingo dio zerbait. Abestu lo kantaren bat, ametxen mundura joan beharra daukat behingoz. Hiltzorian nago! Lur jota. Abaildurik, Unaturik! leher eginda. Neka eginda. Ze arraio gertatzen zaio tipo horri. Gau osoa ematen du bata zein besteari kolpeka bere historia aurreko makila madarikatu horrekin. Edi Jetian Kerra da. Horixe da berak egiten duena. Nire dagokidan ez, tipoak nahi duena egin dezake, baina honela ez digu lorik egiten uzten. Hori da Jetian Kerrarekin gertatzen dena. Zenbat eta zaharragoa, hainbat ankerragoa. Eta zenbat eta ankerragoa, zaratatsuagoa! Eta zenbat eta zaratatsuagoa edi, hainbat egoskorragoa gainerako guztiak. Cranky! Zeri begira zaudete! Zatozte oraintxe nire etxera! Zer gertatzen da, Cranky? Zatozte tankito! Lur jotan, abaildurik, unaturik, lerreginda, neka eginda. Klump, esnatu! Nik lorik egiten ez badut, inork ez du egingo! Zer? Bai, jauna, korokopuz jauna! Ezin naiz inola ere kontzentratu, Kongo-Bongo konkistatzeko plan maltzurrak asmatzen, egunak eta egunak ematen ditudanean lo egin gabe, ez da da? Bai, jauna, korokopuz jauna! Ederki, zuk esan zenuen harturatu behar, burrumba hori nondik datorren aurkitzen. Tira ba, zera, zarata horrek mendizurien inguruetan sortutakoa dela ematen du. Nire esploratzaileek ez dute oraindik leku zehatza aurkitu. Orduan, zoazu zeu zalaparta horren iturburua aurkitzera, kirtenez gauza alakoa! Bai, jauna, krokopuz, jauna! Klump!
orain itxiondo hauak eta entzun. Edi Jeti ankerraren umore txarra behin betiko ezabatzeko gauza bat daukat. Besteren batek ere antzeko zerbait hartu beharko luke, ezta? Entzun egin dizut. Tira ba, zein da plana, Cranky? Toniko barre eragilea. Jetirik ankerrena ere etengabe barre egiten jartzeko gauza den edabea. Ederki ba, orduan utziozu Donkey Kong sendagileari Edi ankerraren gaixotasun zaratatxua sendatzen. Ez lasai, ez horren azkar. Nik neuk eraman behar dut edabea. Osagai sekretu bat dauka eta Ediri emateko unean bertan gehitu behar zaio. Bestela ez du eraginik izango. Funkin ere bila etorriko da laster. Funkirekin joango zara? Ez daukat beste aukerarik. Mendi zurietara joan eta ona itzuli beharra daukat nazpila sortu aurretik. Zaindu ondo kokoa. Ez ezertxo ere ukitu. Ez kezkatu, Cranky. Lasai, ez dugu ezer ukituko. Nekatu eginago kokoa behar bezala zaintzeko. Lasai, Cranky edabe megavitamina duena eman zidan behin. Haren errezeta hemen egongo da. Ez dakit ba, laguntxo. Ez kezkatu, lasai, kontrolpean daukatena. Ei! Begiratu liburu horretan errezetarik dagoen. Baina Crankyri hitz eman diogu. Lasai, lagun! Aurrera, bilatu errezeta! Ederki, laguntxo. Ona. Esan banana koko saltxan eta kokoa jarri dantzan. Ez lagun, ez da hori nahi dugun formula. Esan banana koko saltxan ta kokoa jarri dantzan. Aurrera, Didi! Txistua eransten baldin badiozu, geratuko da oso zaporetsu! Hemendik pixka bat eta handik pila! Horrela izango zara, aztia bila! Esan banana koko saltxan ta kokoa jarri dantzan. Osagaiak ondo nastu ta gainerakoak astu. Ederki, Didi! Hori erantzi, errezeta jantzi! Astindua eman, ta berehala edan! Horko hori ere bota, akaso? Geratuko zaizu, gozo! Esan banana koko saltxan ta kokoa jarri dantzan. Osagaiak ondo nastu ta gainerakoak astu. Aurrera! Dena nastu! Gainera, ondo pasa! Hau, bai erraza! Ondo aterako da, egizu proba! Utzi dastatzen, has gaitezen jostatzen! Zabaldu hoa, barrutira baitoa! Oh, yeah! Esan banana koko saltxan, ta kokoa jarri dantzan. Esan banana koko saltxan, ta kokoa jarri dantzan. Dena barrura, lagun! Kristalesko kokoa! Dantzando aleiotik kanpora! Zergatik baina! Eta kokoa? Jarri dantzan! Hori sorginkeria zen, ez errezeta! Eta ondo irten da! Itzuli! Gelditu! Ederra egin dugu, txikito! Sekulako apai, zer egingo ote dugu Donkey Kong? Jarraitu koko horri! Eutxio zulagun! Jetiaren lurralderantzkoaz! Zer raio egiten ari naiz tramankulu honetan? Pilotu erosamarra daukat hemen, eta pare bat astakirten kristalezko kokoa zaintzen. Ez kezkatu, Cranky! Eroso jarri lasaitu eta gozatu bidaiaz! Egia da, zergatik kezkatu. Bi hoiek arazorik sortzen badute, naiz hemen egongo ikusteko. Kongo bongo osoa arriskuan dago! Eta gurea da errua! Zer gertatuko da kokoa krokoputzen atzapar zikinetan erotzen bada? Galduta egongo gara! Horixe! Beraz, moduren bat aurkitu behar dugu? Baztertu sorginkeriak! Nik sortu dut nahazpila hau eta neu konponduko dut arazoa neure modura! Gehiegi da niretzat! Zer diozu ez dut entzuten? Esan du joateko orain txebera! Buruz bera? Bai, primera! Nire toniko
Oraintxe! Urbilegi ibili gara! Etzazu gero berriro egin! Berriro? Mundiala! Momentutxo bat baino ez. Lokuluxka bat behar badabi. Nun arroiotako babalore hori! Klump! Egunon, maiestate. Zera, krokopuz jauna! Edo zer dela ere, burrumbo ez da desagertu, Klump! Jauna, iturburua aurkitu dugu, jauna. Edi Yeti ankerra da, jauna. Krusha, egiaztatu. Krusha! Ametxen lurraldean nengoen. Tipori isildu zazue! Oraintxe! Bai, jauna. Zera, planean lu egiteagatik, jauna. Kruxa ezer gelalakoa, Edi Yeti! Ez aldaukazu ezoiko beste ezertaz informatu beharrik, Klump generala? Hemen ez dago inolako jarduera susmagarririk, jauna. Eta zer deritzozu kristalezko koko egalari bati, ez alda ezoiko xamarra? Bai ez duzadu, jauna. Koko hau pelantegin anztoa, badakizu zer egin behar duzun. Bai, jauna, burrumba hori isilarazi, jauna. Ezin oso garungabea! Krusha isildu? Neu harturatuko naiz Yetiaz, zuk ekarri dazu oraintxe kokoa! Oraintxe! Bai, jauna, txanda eta... Kito. Kokoaren arrastorik ikusten duzu? Ez, horratzean galdu dugunetik ez dut ikusi. Begira! Harrapatu egin behar dugu. Blusterren upelkopteroa! Harrapatu dut! Banana zarta, txikito, guazen! Uste dut lurreratzeko laguntza pixka bat beharko dutela. Prestatu! Zer dago bazkaltzeko? Goseak nago! Helikopteroaren egalakantza? Bai, gozoa! Prestu! Jatunak! Eta zu pistatik galdu, Krusha. Neurea da, zera, geurea. Zera, krokoputzena. Oi, oi. Uste dut ankerra ikusi dudala! Eskerrak zuri, lagun! Eskerrak ez! Ankerra! Puskarra bota duzula, lasai ez kezkatu! Ze arraio egin behar dugu guk biok elkarrekin komunikatzeko! Tira ba, orduan, komunika gaitezen. Zer egin duzu? Motorra itzali? Eta zer eusten digu airean? Ezerk ere ez... Salbatu Toniko Barrera gilea! Klumpen jatunak izan badira bera bota gaituztenak, ziur egon zaitezke kokoa bereganatu eta krokoputzi eramaten ari zaizkiola oraintxe bertan. Oraingoan ederra egin dut benetan, txikito. Ez dut merezi agintaria izaterik. Baina, Don Kikon! Harrigarria da zuk horrelakorik esatea. Entzun, kokoak izendatu zintuen etorkizuneko agintari. Inork ez du esaten hori erraza izango denik. Ez da sekula ere inolako okerrik egingo ez duzunik ere. Kontua da okerrok nola zuzentzen diren, ezta? Hori
Horixe! Eta gainera ez dago inorzu baino handiago edo berik. Zeu zara Kongo Bongoko errege! Donkey Kong! Hemen naiz berriro! Ederki! Orain kendiezaiegun kokoa musker maltzurroiei! Urrengoan, zurekin joan beharra baldin badut gogoratu hobetu dala etxean geratzea. Bai, urrenkoa zurekin etorri behar baldin badut ni ere enaiz etorriko. Aurki dezagun elurretako tipo horitakoa zen hemendik. Uste dut bera delagu aurkitu gaituena. Ni Edi Yeti Ankerra! Lasaitu elur mordoalakoa eta jaitsi dezibelioak mundu osoa egoskortzen ari zarata. Gaizto zara. Ni egoskorra! Ez, neu naiz egoskorra. Bai, makillatuta ere ezin duzu eskutatu, ni ere egoskortu nauzue. Ni egoskorrena! Bera da makillatuko gaituena. Korrotu dion leku honi, utzikara ematen dit! Kroko hotz ikaragarri ez beteta dagoelako. Baina sartu egin behar dugu. Hori dugu kristalezko kokoa berreskuratzeko itxaropen bakarra. Egia da hori, baina nola sartu? Tira ba, ona plana. Isilka sartuko gara. Bai, ongi, isilka sartu, eta gero? Zoaz astiroago, enaiz oraindik horra iritsi. Oi, jamba! Kokoa eskuratu eta hemendik alde egiten baldin badugu, munduko tximinorik zoriontsuenak izango gara. Eta lortzen ez badugu, munduko tximinorik zori gaiz... Ez esan! Ez horrelakorik esan! Ederki ba, uste dut galdu dugula. Nire senetik ateratzen nau. Horixe lagun, mehatxu larria egiten dio nire barne bakeari, bai hoixe. Nola barre eragingo diogu bere ahozulora hurbiltzerik ere espadaukagu. Eta izosten hasi da. Orduan indarrez sartuko diogu. Erotu altzara, zuen zaude burutik sano. Zuri garuna ere izosten hasi zaizu ala. Elurrezko bola jaurtiko diogu. Barruan edabea jarri eta barregura eztarrian behera sartuko diogu, Harrigarria benetan, ideia bikaina, eta zurea. Hasi bola prestatzen, nik edabea maituko dut. Krokoputzekin elkartzera noa mendizurietara, misioa arrakastaz bete dugula esateko. Zaintzazu kokoa zeure biziaz, eta ez lorik egin. Lan bikaina egingo dut, jauna. Abiadura betean! Ederra! Orain kokora hurbiltzerik ere ez daukagu inor ikusi gabe. Plan bat daukat. Lehen ere entzuna daukat hori. Tira ba, zure planaren bigarren zatia entzuteko irrikan nago. Zu horrak gora igo eta kokoa hartuko duzu. Loti itxusia esnatu gabe jakina. Hemen dator elurretako gizona. Edabe barre eragile guztia bola horretan dago. Jaurtialdi bakarra izango duzu. Aurrera! Krokoputz! Tximinoak? Edi... Klum! Berorren maiestate jauna, informatzera nator, kristalezko kokoa harrapatu eta geure eskuetan daukagu. Zer, kokoa? Zoragarria, orain Kongo Bongo neurea da. Harta burualakoak, une batez ere ezin ditut bakarrik utzi. Komunetik bera joan zaigu orain dena. Gauzak ezin dira gehiago okertu.
Eskatu aldu inork elur jauzirik? Azkar, azkar, txikito! Esnatzeko ordua alda. Amatxo, eh? Ez, lasai lastantxo, egizulo berriro. Zu ez zara nire amatxo. Harrapa itzazue! Lurrikara hau zure planean dago? Ez? Baina hau bai! Banana salta! Mutiko gaiztoa naiz. Hasi elurra kentzen, Klump! Zenbatetan lehenago kendu! Hainbat azkarrago neure garatuko dut kokoa! Eta horrekin batera! Kongo bongoko agintaritza! Hiru zuringo, 8 gorringo, kristalezko kokoak ez du berriz egan egingo. Kito. Sentitzen dut, Cranky, Didik eta biok... Aitzakietarako nekatu eginago, Donkey Kong. Garrantzitsuena da kokoa berreskuratu duzuela. Urrengoan ez dugu arazorik sortuko, hitz ematen dizugu. Ospadenok hemendik. Ediri aurpegian irribarrea jarri diogu, baina batek dakizen bat iraungo duen. Lokuluska egingo dut aukera dudan artean. Horixe egingo dugu guztiok. Ondolo egin! Bai, Gabon! Oh, ez! Jostagarria!